Bueno, partido oso gorra. Aspaldin ez dutela olako partido gorri jokatu, kasi bi ordu egon geha jokatzen, pelotazo asko, markagailuare beti berdinduta eta azkenean edo nork irabazi zezaken. Bueno, lehen urten aukera izan nun jokatzeko, finala. Egia da, zakit, baina motivazio extra bat ematen dit. Bertakoa izan da eta ilusioa egiten dit hemen jokatzean, nire jenden aurren, da egia esan oso guztua garaipenakin. Azte nagusia, nola da? Justo aurten txapelketa azte nagusien jarri du, normalen aste bete berandu izaten da, baina bueno, hemen normalen pelotarik abuztun lan asko izaten dugu, aurten izan da igual lan gutxien izan detena, eta lan baten launekin afaltzeko aukera izan nun, da horregin gatu beharko naiz. Bueno, normal, ez da, azkenen udalako txapelketa bat da, gure ilusioa hoxe, finaletan egotea da, irabaztea, eta bueno, irabazio galdu, igual lanen jarretuko du.